Bueno, badakizue aurten beste urte berri bat, erronka saia, badakizue ez dugula pasatu oso uda ona, baina bueno, oso pozik gaude, ez? Uste dute gaudela egiten talde bat oso sendoa, indartsua, ekarri dugun jendea jende ona da, jendea ja hemen jokatu duna, segundan jokatu duena, eta bueno, oso pozik gaude, ez? Gainera badago herriko jendea, pretemporada egongo duena, eta ia ber sorta daukaten eta hemen gelditzen diran, ez? Uste dute aurten garrantzitsua dela, ez? Herriko jendea gurekin ilusionatzea eta guregaz egotea, eta bueno, ia danon artean aurten denboraldi onak egiten dugun. Badakigu, ez? Aurrean daukagun erronka saia dela, baina bueno, gure helburua hori, ez? Segunda mantentzea dela, bigarren maila hortan. Badakigu saia dela, baina bueno, uste dute talde on bat egiten ari garela eta alde hortatik oso pozik gaude, ez? Eta bueno, lehen esan dizuetan bezala, ia jendea engantzatzen dugun eta gurekin datorren eta ia hori, ez? Urritzera igotzen den jendea eta jendea pozik dagoen. Aurten hasiera ezinobea daukagu, Aletik lehen taldea datorrena gurekin, badakizu gainera Toto Beritzo ona datorrela, bere lehen partida dela, eta bueno, espero dugu uztailak 19 hortan, 6etan, jende pilo bat etortzea eta bueno, jendea urritze betetzea eta ondo pasatzeko egun badela, eta bueno, etorri denok urritzera eta bueno, gu animatzera azken finean.